Zarauzko udaletxeko immigrazio saileko arduradunari elkarrizketa egingo diogu. Egun on, Julen. Zertan datza zure lana? Nire lanak bi alderdi dazka. Alde batetikan etorri berriei harrera itea, beraien etorrera erraztea, eta gero bestetik, herri osoari ezagutaraztea, ulertaraztea, kulturanistasuna ona dala, balio bat dala, eta ez dala kaltegarria guretzako. Kanpotar asko etortzen aldira gure herrira, eta noiztik hasi ziren etortzen? Gehien bat zein lurraldetatik etortzen dira? Hemen gehien bat Extremadura aldetik jende asko etorri izan lanea. Eta gero Euskal Herriko beste lurralde askotatik ere etorri izan da jende asko. Eta azken 10 urtetan mundu zabaletik etorri da jende asko. Momentu honetan batez ere Nikaragua aldetik aldia etortzen. Udaletxetik zein ekintza antolatzen dituzue kultura ezberdin hauek integratzeko edo murgiltzeko? Azteko eta behin harrera fase hortan antolatzen ditugu ekintza batzuk, baina harrera ikastaro bat bukatu deu, euskara ikastaro berezia dazkagure bai kanpotik etortzen dianentzat, eta gero beste ekintza asko. Zarausti mundura jaia daukagu, kultura ezberdinak ezagutzera emateko, eta gero sensibilizazio programak ikastetxetan ere, ipuin kontalaria ere etortzen da zuen ikastetxe hontara, pixkat kulturanistasuna ona dela adierazteko eta hori irakasteko eta gauza asko. Etortzen direnean ikasten aldute euskara edo saiatzen aldira behintzat gure hizkuntza ikasten? Hemen bi hizkuntza daude eta batian bizitzeko ez dago problemik. Gaztelera jakinda nahikoa da eta onera etortzen dan jende askok gehienek lehendikan badakite gazteleraz. Orduan euskara premiazkoa ez danez, hasiera batian normalian, orokorrian ez dute alegin hori iten. Baina denbora pasatuta gero konturatzen dira hemen euskara garrantzia daukala, jende askok euskara hitz egiten dula, eta hemen ondo integratzeko euskara behintzat zehose ulertzia komenigarria dela. Eta orduan jende askok egiten du euskara ikasteko saiakera. Zer etortzen dira gehiago? Pertsonak bakarrak, gizonala emakumeak edo familiak? Erresagoa izaten da askotan familiko pertsona bat etortzea eta gero aldunian bere familia honea ekartzea, berriz batzea. Hego Amerikarren kasuan gehien bat emakumea etortzen da. Eta Pakistandar eta Marrokoarren kasuan gizona eta gero familia ekartzen du. Hori da guain arte egondana, egoera hori ere aldatzen ari da. Baina horrexena da ohikoena pertsona bakarra etortzea eta gero familia atzetikan etortzea. Zure ustez, etortzen direnetatik zein kultura du gurearekin antza gehiena? Gurearekin antza gehiena nik uste Latinoamerikarra diala. Hizkuntza partekatzen dute, gure bi hizkuntzetariko bat hitz egiten dute, religioa ere berdina da, eta hori noia dia. Batez ere Argentinarrak esango nuke nik, euskaldun askorea ere ajuntzan. Eta horrek ere badauka, hartu eman horretan harremanik. Aldakizu etortzen direnean berain kulturako ohiturak eta janaria mantentzen dituzten? Kulturak moldatu egiten dira. Batzuk mantentzen dituzte, beste batzuk ezain beste, gauza batzuk mantentzen dituzte, beste batzuk moldatu edo aldatu, eta jasotzen dituzte gure ezaugarri kultural asko, eta hor juten dira zerbait berria sortzen. Beraiek dakartenarekin eta hemen ikusi eta jasotzen dutenarekin. Mila esker zure denbora eskaintzeagatik eta hurrengora arte.